eta errurik gabe gorde dezala zuen izate guztia, zuen espiritua, zuen anima eta gorputza, Jesu Kristo gure jauna datorren arte. Jesus jauna, bai zatoz. Bere ama eman zigun jaunak, Eta berak gure babes eta itxaropen. senide maiteok, 9. urrenaren 2. egun honetan, espirituaren egintza ari gara aztertzen eta gaur espiritua bizi kalitatea eskaintzen ikusi dugu. Espirituak kalitatez bizitzeko deia egiten digu. Kalitatez bizitzeko Jainkoaren nahia entzun eta bete behar dela esango digu gaur gure Ama Mariak. Jainkoak ematen digu fededunei egiazko kalitatearen maila paregabea. Horregatik kantatuko dugu 2. salmoan, larrialdian nabilela zuk bizkortzen nauzu eta zure eskuinak duintasunez nau betetzen. Mariak berak oztuko du gure otoitza eta gure bizitza. Uste honez beterik, gorez dezagun berri honaren edertasunera dei egin digun jauna.
bihotz ez dizkizut eskerrak emango, nere hitzak entzun dituzulako. Eskerrak emango dizkiot zure izenari, onatar leiala zeralako. Zure izan baino zure izena, egin Otsekin izunean entzun induzu, eta nere bihotzean kemena indortu duzu. Eskerrak eman bezaizkizuen arma, zureko erregere, zure hau izan entzutea. Ospabitzate jaunaren bidea, haundia da jaunaren dildaia benetan. Benetan garaita jauna, uniari omeena zen, arroaren zundin dute zagutzen. Larrialdian nabilela zu bizkortzen hauzu, nere etxaien azerren aurka eskua didazu luzatzen, eta zure eskuinak nau salbatzen. Uratuko du jaunak bere adierazia, behiko dago dauka zure gaitasuna, ez eskutik utzi, zure eskuz egin duzuna. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasiera zen bezala, orain eta beti, gizaldietan gizaldietan amaren. Loa zuzera, jauna baitzaizu, zure izaren Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Jesusek gauza hauek esaten ziarduela, emakume batek jendartetik deiadarka esan zion. Zorionekoa sabelean eraman zintuen eta bularra eman zizun emakumea. Baina Jesusek esan zuen, hobeki esan, zorionekoak jainkoaren hitza entzun eta betetzen dutenak. Bizi egin nahi dugu, denok bizi nahi dugu. Gainera, behin bizi behar eta kalitatez bizi nahi dugu. Hori da gizaki guztion desioa, bizitzeko ametsa zaharra eta sakona da. Bizi esaten da, nahi bai, baina gaixoaldia datorrenean, nola bizi kalitatez? Etxera maite duzunaren heriotza datorrenean, nola utzi bizi mailari? Gauzak okertzen zaizkizunean edo maitasuna moteltzen zaizunean, nola bizi kalitatez? Entzun
Espirituak zer esaten dion Elizari. Bizi nahi duzu, bai, baina ez duzu bizitzen asmatzen. Bizirako bideak hartzen dituzulakoan, bizi kontrakoak hartzen dituzu. Nork esan dizu erosotasunek bizia ematen dutela? Nork esan dizu gauza onak edurkiz gero sakonago eta libreago biziko zarela? Ez ezazu zeure burua engaina. Begira iezaiozu Andre Mariari. Ark bai kalitatea. Bihotza beteko presentziak gozatu zion eguneroko esperientzia. Jainkoaren hitza entzun eta betez, bizitzari uste ez bezalako zabalera eman zion. Ark asmatu zuen bizitzen eta kalitatez bizitzen. Belarririk duenak entzun dezala. Bihotza duenak sinets dezala. Senideok, kalitatez bizitzeko deia eta eskaintza entzunda gero, gauza bakarra galditzen zaigu. Kalitatea emango digun espiritu sortzailea eskatzea. Eskat ezagun gogotik, jauna, emaiguzu bizi bozaren espiritua. Jauna, emaiguzu bizi bozaren espiritua. Jauna, isurrezazu gure bihotzetara bizitzeko poza. Argi itzatzu gure bizitzaren ezinak eta minak. Kalitatez bizitzeko espiritua eskatuz esaten dizugu. Jauna, emaiguzu bizi pozaren espiritua. Jauna, gaixo eta elbarrientzat eta bizitza ilun ikusten dutenentzat bizi poza eskatzen dizugu. Sufritzen dutenentzat barruko bizia eskatuz esaten dizugu. Jauna, emaiguzu bizi pozaren espiritua. Jauna, gure herri honentzat ere bizitzeko poza eskatzen dizugu. Aska ezazu gure herriaren bihotza, benetako aurrera bideak urra ditzan. Gure herriarentzat kalitatea eskatuz esaten dizugu. Jauna, emaiguzu bizi pozaren espiritua. Jauna, Mariak zure hitza entzun eta itxaropenez bizi izan zituen bere egunak.
Sor ezazu fededun guztiengan zure nahia egiteko gogoa. Guztiontzat menpetasuna eskatuz esaten dizugu. Jauna, emaiguzu bizipozaren espiritua. Jauna, bizi egin nahi dugu eta ondo bizi nahi dugu. Emaiguzu zure espiritua bizi gaitezen eta pozik bizi gaitezen. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Aeris ei Domine, vita dulce, estes nostra salve. A te clamamus, exsultes filiere, a te suspiramus, gementes et prentes, vita lacrimarum Ella ergo, advocata nostra, Dios tuus, misericordes comunos, agnos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium Otois mureate, jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoren Maria bitarteko, jaunaren grazia lagun dakigula beti.